Bigarren urtez jarraian egungo bi pilotari honenek, Aimar Olaizolak eta Juan Martínez de Irujok jokatuko dute buruzburuko finala. Hiru txapeliko irabaziak Aimarrek, lau Irujok. Hamabi aldiz jokatu dute elkarren aurka buruzburu eta seina partida irabazi dute. Txapelketan Olaizola bigarrenak 32 partidatik 22 irabazi ditu eta 10 galdu. Irujok 30-etik 25 irabazi eta galdu berriz 5. Lau finaletan neurtu dituzte indarrak eta bina txapel irabazi diote elkarri. 2005an eta 2012an Aimarrek, 2006an eta 2009an Juan Martínez de Irujok. Hauexak dira ba, gaurko bi protagonistak eta iazkoa beti izaten duk, Josean, erreferentzia iaz ere, bueno, bi hauen artean normalean partida alde handikoak ez ditu girten izan, aurretik bagenian aurrekari bat, iazkoaren aurretik Gasteizen 22 eta bat utzi zuen irabazi zionekoa Irujok Aimarri, baina gainerantzean elkarri partida luzeagoa edo laburragoa izan behintzat, tanto asko egin izan zizkiotek. Iazko erreferentzia berriz de guztiz bestelakoa du, Aimarrek ikaragarri jokatu zian, Irujok zein beste, hori ala izaten du normalean, eta 22 eta 7, etzekiat zer balio duen gehiago. Iazko horrek, edo azkenengo partidetan, final laurdenetan eta final laurrekoetan, batak eta besteak erakutsitako joko puntuak eta freskotasunak. Nik esango nik lehen gurten, kok ez du labalio. Lehen gurten azidente eta izan nuen, hilk izan dekena, batek den ateazitza joan da, holagotan partidu da usik, jende, baina normalena izango gepin artean hor partu estu izatea, partu gogorra izatea, partu ona izatea eta egun hortan suerte gehiena, ondona jokatzeunak, egokina egitekuna gauze, garri jabaztea izango gepin, normalena bintzat. Apustuek ez dute norantza garbirik eta saskia merriz, ostegunean hautatutako lau pilotak. Bakoitzak bere biak hartu ditu. Horrek ez du esan nahi noski, dakizuen moduan horiek bakarrik atera ahal izango dituenik, bere biak bakarrik erabili ahal izango dituenik bakoitzak, askotan izaten gertatzen baita eta gaur ere ikusiko dugu hori. Azkenean aurkariak aukeratuetako bat hobeto etortzea norberari mesede gehiago egitea horrek eta baita horiekin finala irabaztea ere. Ikusiko dugu ba nolakoak diren, nolakoak iruditzen zaizkigun bataren zein bestearen pilotak. Artekarien oihuei lehen erreparatu diegu, Koldo, norantzaren bat hartu ote du, gorri edo urdin alde batera edo pestera amiltzen hasi ote da, edo nabarmentzen pixka bat dirua. Amiltzen ez, joeratxoa hartzen du, holaxe, ez dakite, alde batetik aize gehiago joko balu edo aize handiagoak joko balu bezala, eta urdin, entzuten ari gara dirua parean, urdin, Juan Martínez de Irujoren alde beraz, baina ez litzateke harrigarria mendi minutu batera gorri entzutea ere. Zalantza handiak daude, bi pilotari handi ditugu eta jakinak, gure komentarioetan zalantza hori azaltzen bada, pentsa dirua jokatu behar duenak zenba pentsatu behar izaten duen diru horrei mugimenduan jartzeko. Esan dugu, lau txapel dituela Irujok, hiru Aimarrek, eta Josean, pilotaren historia luzean atzera begirada bat eman ezkero, Julian Retegi ageri duk 11 txapelekin, 11 txapel irabazita, buruz buru, gainerakoak aparte, gero seina txapel dituztek, beste bi pilotari handik, Azkaratek eta Retegi lehenak, eta gero Atano hirugarrenarekin garaipen zerrendek eta zerrenda hauek sekulako injustizia egiten ditek. 22 urtean izan zelako txapeldun, eta Mondragonesen aurka 22 urterekin irabazitako ura ere ez diotelako aitortzen, federaziorik etzegoelako, 22 urtean txapeldun, ura apartekoa zen. Baina Josean, horien ondoan, lau txapel Irujok, gaur irabaziko balu boskarrena, eta ja haundienen artean sartzea duk hori, eta bestela launarekin geratzeko arriskua zagok. Ba, eta bain diden boaz, zeuke aurre eta dudik etzeko bi pelotariok historia ja pasataz ere, eta epoka markatu duela eta markatzen nahi dela, eta gainea historikok izango dela gainea. Dik pelota ikaragarri dituk, haundi dituk, gainea jokatzeko era aldatu indek, eta dudik etzeok, hemendi urte askotare, bi ingatik asko itzen gara, eta ondo eta asko. Fenomeno bat dielako.
adinari erreparatuta, Josean, ja, ez dituk, mutikoak ere, ja, zaildutako mutilak dituk, batak 15 urte profesionaletan, oso gazterik debuta egina du, Aimar Olaizola, 18 urterekin, geixiago zailduta egin zian debuta Juan Martínez de Irujo, honek 10 urte ditik profesionaletan, oraindik bide luzea ikusten aldiek, Nik uste baietz, bat Irujoko handi urte batzu, urte dezente dauzke, eta Aimarreke bai, Aimarreke bai, klase handiko pelotariek, eta geho buruz, eta pelotariek geho baki, goita bost, ama bost urte, ama sei horria goiti bera gorputzea azten dek, eta ikusin beha nola erantzute hien gorputzek, eta baino, oain di gainak diferentzin markatzen nahi ditu, bi ditugu benak, eta nik oain di urte atzutako pelotari bauzko, la, petxatzen dit, gaine Irujo goita maik urte dezke, gizonek, Gizona du sasoiko bena, hogein di urte atzu gehitziko zaizkio. Ik urterik onena, hogeita mairure egin izan nuen. Ba, nik izan izkin urteiko bena, hogeita ust urteti, hogeita mairu, hogeita malau, ea. Ik izan izkin hogeita bena. Tira, ba, gu geure lekutxora guaz, ez dakit, Koldo, Elena, zerbait esatekorik badaukazuen. Bai, hemen txedukaz Patxi Hugi. Patxi, arratxaldeon. Txaldeon. Bueno, faltan unos segundos para que empiece la final. Hay este puntito de tensión necesario, ¿eh? Sí, esto es la final del campeonato más importante que hay, ¿no? Los dos están ahí tensos, es normal, y bueno, ya sale buen partido y gana Juan, ¿no? Aquí es importante hasta la primera chapa. Aquí es importante todo, hay que controlar todas las cosas y bueno, y lo importante es que el pelotari disfrute la cancha, que goce de pelota y eso es lo más importante, ¿no? Bueno, está bien, nos ha parecido que estaba de buen temple. Bien, está con ganas de jugar y con ganas de sacar el partido adelante. Erki Patxi, eskerrik asko. Zuri. Patxi Eugi, hau ere ez tamakala izan buruzburu. Buruzburu, kantxa osoan naiz lauterdian izarrik haundienetako bat izan da, hainbat urtean, eta kantxa osoan irabazitako hiru txapel baditu honek ere. Irujo eta Aimar, oraindik ere epaileen deiari erantzun nahi ezik dabiltza. Hor duzue, Iñigo Urkullu lehendakaria, Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusi ere bai, Uriarte sailburua ere bai, eta besteren bat ere izango zen. Eta maik aldiz aipatu dugu diruarena, Xabier, eta Jose Luis lehendari galdatu behar dugu. Jose Luis, bukaeran ze diru? Buka, ze diru dago, errealaz? Dirua urtein dago, zortziren mila azpitikan. Milaz! Lan asko egiteko modu egun ematen du, eh? Bai, partidu gorra batu eta bai. Lan asko egin. Beraz, laro gehi euni, hori da. Denetako dirua, azpikoa, hori, kasik, jarean da. Gehien ez ere bitanto beharko lituzke Aimarrek dirua gorritzeko. Gorriz, Aimar Olaizola goizuetarra. Urdinez, Juan Martínez de Irujo, Iberoarra. Osteko eman, txapairean, lehenbiziko sakea, gorri, Aimar Olaizolaren zat. Beraz, dirua berdintzeko, oraindik ere gutxiago behar. Argi bili. Jogin etxani, etxani, zagotxaleo. Bai, arratxaleo. Sakea, gorri. Bai, hola izen da ez. Normalian importante zeten da ez, lehenko sakea. Ba, bueno, lortzen badezu horre tanto batzu, ba, bueno, aurretik astea partidua beti hobe da. Zau ere urduri edo? Bueno, momentuz lasai nago, ez? Kusiko, a ber, nola juten dan partidua, eta, baina, momentuz, bueno, berotzen ikusi dut, ondo, baina, bueno, kontrario gabe, oain kontrarioekin ikusin behar. Sakearekin, pasaden urtean, Aimarrek min egin zion, Juani, pentsatzen dut, bueno, ondo ikasi datorri dela. Bai, baina horia da, asmatu egin zula, ez? Aimar, da sake bat oso zaila bai aurretik o gero paretan joezkero eramateko, orduan beste aukera bat botera.
bueno, ya botera txeruzka juten zea, eta gero Aimar preste egongo da, tanto abukatzeko airez, ez? Horrela etaratzen badu, egia da, bueno, saia izango dala, ez? Juan entzako, baina, bueno, a ver, zer gertatzen dan. Eskerrik asko. Zuei. Xabier, dirua gorri. Zeuek esan duzuen bezalaxe. Txapa gelditu denunean, diru aldatu eginda. Gehienez bi tanto esan dugu ba, begira. Otsoki galdezka, Irujo eta Aimar hiru urte barru puntan ikusten ote ditugu, nik uste lentxeago erantzun diola horri Jose Antolosak. Bai ezkoa, noski. Ba, egoaile hori tamaik urtezke, Irujo. Eta Aimar gehiago zezke, baina egoaile nik uste... Egoaile gero, sasoi beteko mitila. Iru urte lego ondo ikusten dit, Aimar. Sakea gorri, 2013ko buruzburuko finala handia, astera doa. Eta haze sakea, era duengo izutarrak, eh? Seiter dian, edo seita laur denean, ezker ormari itxatxita jarri du. Eta hiru joke behin horre aurrerako... Alture manda, alture ikeragarri manda gainea. Alturo txarra, goiti bera torren pelota. Oso txarra ere. Pixu ondiek hartze baitu. Eta pasa izateko gutxi behar zuen, eh? Oso gutxi, bai. Oso, oso gutxi. Ukitu doi-doi egindu. Baina alture ikeragarri eman zio. Hiru jok, barruan. Bai. Ikaragarrizko indarra eman dio erresto horri hiru jok. Ikaragarria ordea. Aimar, eutxi. Iru joren zartada, indartsua. Eutxi Aimarrek. Osta barruan. Beste zartada undi bat gurutzatu gainera. Eraman. Bai, iritsi eginda. Atzera joanek, dena alde zeukan ba. Han. Deja da edozein moduzko eginda ere bale zen. Ola izola. Erki, luze. Iru jo. Otamano oso ona. Ezkerra irea joanek. Aimar, haze tantoa. Ikera harri tantoa, eh? Haze tantoa. Oso gogorra. Eta ona. Irujo galanta eman dio. Eutxi Aimarrek. Ikusgarri, eh? Deja da, Igerri, ongi Aimar. Bolea joanek. Sotamanoa txokoan utzi. Txokoan ezabalean azkenean. Eta tantoa gorri, ikaragarria izan da tanto hau. Hogeita bost pilotaka da. Biak oso ondo baino hobeto. Eta azkenean, Aimarrek sotamanoz zabalean utzi. Eta hiru jok eramaterik ez. Aukera handi bat izan du joanek. Hiruzpalau pilotaka da honen ondoren atzean geratu da Aimar. Txokoan, zabalean, erdi-erdian edozei moduzko deja da izan balu, egin izan balu, tanto zen, baina atzera jotze erabaki du, Aimarrek eutxi egin dio, eta azkenean, goizutarraren zat. Oso indartzu hiru jore, baina Aimarre ondo ikusiek, tanto enten, eta batipa sotamanoz, oain gontan arrematatzeko, baina beste sotamanatuk izan dizkik, arro-arro oso urruti jarri dunak. Defensan bakarrik ez, geho aurrean zen arrapotutare, alture manda urrutik jarri unak. Jose Izetak, Sanferminak badatoztela eta gaur Bilbon aurrerapena. Zezen indartsua, torerorik onenaren kontra. Ikuskizun ona eman dezatela, ahalaxe nahi genuke. Oraingoz torero aurretik, Jose. Sotamanoz erantzun dio joanek, ez bolea, sotamanoz Aimarrek ere. Asko zurrutio, jartzeo horri botein batzun, seiaz joaren. Eta boleaz berriz goiti bera beti hori iruko adron.
Olaizola botez, bostetik, ezker ormarantz, bikain. Eutxi Juanek, Aimar. Zabalean dejada egina izan du Irujoaren itzala sumatu eta nik uste. Azkenean presio horrekin txapapera joan zaio, bat eta bi. Itxura benetan bikaina di finala, Josean. Bai, aurreneko tantoa saket izan den, baino bigarrena ikusgarri izan dek eta tanto enten egauko hona gira ikusizkio. Eta keo beti izate esateguna, errekuperazioa, tanto luzeotan bakik, hemen ikeragarrizko zean jokatzen dek eta hoi beti izaten dek oso oso importante zenek aguantatzen du gehina, zene fisikoki ondona zein daun. Alexis Apraiz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Itxura honeko finala. Bai, hasierako tantua ikusi da Kriston abiaduran da Kriston mea eman dutela, hau bueno, a ber hola zeitzen duten, ez da? Bai, tira, behar bada aingo horra izaki hasera, hor izango du ere zer ikusia, ez, prestaketa fisikoak? Bai, gainera egiten duen beroakin frontoian da, zelako abiaduran aditu dian ikusita, buf, ez dakit, ba, hola zeituko duten, ez da, ba, bueno. Ikusten da Juan oso ondo dagoela, Kriston txapeketa egin dau, Aimar txapeketan beti gora hasi dala, osea lehengo partiduetan bueno, pixkat justu hasi zala, baina gero ba, bigarren da semifinalean oso da ditu zen, da bueno, a ber, ba, biek euren maia baten duten eta partiduena ikusten dugun. Eskerrik asko, Alexi. Bale, ba. Txapeiko familiaren partetik, aupa Aimar! Ermuko bunker lokaletik, aupa Irujo, ez dute animo faltarik. Irujoren lehenbiziko sakea, bat eta bi. Indarra hundian, Jaso Aimarrek. Pilota ona du Juanek. Azen, ez dakit. Bi paeta, ozea armozun. Nik uste azkenean, bi paretarekin hasi dejada bukaeran. Aimarren zat behintzat aukera latza. Eutxi Juanek, arro, Olaizola. Hauxe ba, arro. Juanek eraman, pilota benetan zaila, Olaizola. Ireki bikaina izan da. Juanek sakea indarra hundian atera du. Sake bueltan aukera latza izan du. Nik uste lehendabiziko asmoa, ormabikoa zuela. Nahian aritu zatak inungatik. Eta azkenean, dejada egiten hasi dela. Eta ez bata eta ez bestea. Hemen txeguzue. Iru eta bat, Olaizola aurretik. Orain arte berea hobeto xiago egiten ari da. Be aukera hobeto aprobetxatzen nahi da, bukatzeko garaien batik bat. Urduri patxi eugi. Aimar. Otamano zerantzun dio Juanek, txaparen gain gainean, Eutxi Aimarrek, Irujok ezker gantxo luzea eta oso na Jaso Olaizolak. Atzera Juanek. Eraman Aimarrek, bikain gainera, eraman baino gehiago, bostera. Juan gora! Lau eta bat, defentsan oso ongi Aimar, horri izan da Irujoren ezkerra ire bat, benetan indartsua eta ona. Eraman. Eta azkenean Juanek asko harrotu eta gurutzatu gainera. Oraindik hasiera besterik ez da, baina
Jada hiru tantoz aurretik Aimar Olaizola. Laugarren txapelaren bila Aimar, boskarren aluke Hirujok. Hau ere ez du ezker orman sartzea lortu. Txaparra. Eta gero ederki markatutakoa, baina txapara joan zaio. Bi galdutako Aimarra erasoan. Ba, bi ezkarraren bukatzea eta markatzea jutea. Baina ez zira aukera ono onona, baina bakik hor izkutatu iten dit, baina arrisku ez edo. Eta suerte falta pixka bat. Baina tanto ontane. Aukera ono ona ez denean gehiago arrisatu beharra. Gehiago zehaztu beharra. Tanto ikara gerri izatetik txapa izatea izan dek. Ba, erantzune boleaz oso ona izan badetea, eta indartsu, eta hor laukutik, lautik, indik. Eta ukututa zikoan pelota. Gozatu gabea, baina indarra hundian. Hiru joren pilota kantxan. Entzun, entzun. Batzuek Aimar, beste Girujo, dani guzti bakarren bat badela, biak esaten dituena ere. Girujoren sakea. Gurutzatua, indarrean, Jaso Aimarrek. Atzera nahi zuen, Sotamano, bikaina. Hirujok berak etorri behar izan du atzera, zazpitik, ongi. Bere buruari denbora emanez, seiter ditik Aimar, arro, arro, ongi. Bostetik Aimar, ezker norbarantz. Hirujok airez, bertara. Eta orain Sotamano. Gozatu gabea, baina tanto. Suerte handiarekin egindakoa. Hiru eta lau. Sotamonoz konfiantza handiago ematen diga Aimarrek. Aimarrek asko ze bai, baina hiru joke ikusi diek joku aldaketa pizkatik berreukela Sotamonokin. Hor behetik horako posturek minge joitiala, frontisen pizkat hartze balimak eta gozatze bak botea, bain, botea itxen etzi guzten, baina urrutik hartzen dek eta boleaz beti frontisitik goiti bera jotzen dek, goit bolea, eta beti hor botea bitardin, irun, itxe baiok, luzea, eta... Baina eskua kolpatu ere gehiago egiten ditu. Sotamanoz, bai, baina... Beti pilotak pixu handiago ekartzen dik, eskua garbiago sartzen dik. Gaurko unen zulu handio, bai, irikitzek asko ze, Sotamanoz, eta nik uste horregat ikasi behar horrekin, beha nik urutzizatek iruko ikasi beharren gertatu ala, eta bakin ez dik askotan gozatzen da aprobetsatzen Aimarre bezala. Sakea zabalera oraingoan, Sotamanoz eraman Aimarrek, barruan da. Hori zabalera nahita ateratakoa izan da. Atzera egin behar Hirujok. Eutsi, Olaizola. Oso luze, Sotamano Aimarrek ona. Juan Enborea, barruan da, efektuagatik. Berriz ere boleaz. Ireki Aimarrek, bikain, Jaso Juanek. Ez da iritsi. Ez da iritsi. Bost eta hiru. Aurretik segitzen du. Goizutarrak. Eta itxura hobea ematen ari da. Hobeto, dezentez hobeto jokatzen ari dela ematen du. Baina alere bitanturen aldea besterik ez dago. Hirujok pixka-pixka bat asmatzen. Hasiko balitz. Berak ere aurrera egin dezakeela, ematen du. Biak dira pilotari handiak, ikaragarriak. Azken urteotan, azken 10 urteotan elkarren aurka partida handi asko jokatu dute. Final handi asko
eta zenbaki erreparatuta gauzak benetan paretsu daude. Baita buruz buru ere, 12 partida jokatu dituzte, 6 irabazi, 4 final jokatu dituzte, 2 irabazi. Aurrera, Koldo. Mikel Urrutiko txea dut hemen. Mikel, ze giro polita dagoen. Bai, holan da ez, zarrega oso polita, eta gira esan partidu polita ere urte hasia urtetzen, da, bueno, ia partidu polita ikusten dugun, da jentea disfrutatzen duen. Partido gogorra jokatuko dutela ematen du, azera hauek ez dira oso errazak izaten eta hala ere partida zartuta daude. Bai, holan da ez, hasiera gogorra eta egia zen oso hasiera polita eman diote biek ere. Eta bueno, ea horrela jarraitza duten ritmo honetan, nahiz eta oso zaila ritmo honetan jokatzen. Aurten finalaren atean gelditu zara, urren urtean barruraino edo? Bueno, zaila da ez, egia zen urtero ikasten jarraitu behar da, lanien jarraitu behar da, egia zen hauek pilotari oso handia dira. Da bueno, ikasten jarraituko dugu da aukeraren bat badaukagu egunen baten, ba horta saiatuko gara. Egin lana, horreko dere aukerata. Eskerrik asko. Zer. Aimarren sakea orain askoz ere gutxiago harrotuta, botez oso ongi erantzun dio. Juanek, txokoan Aimarrek. Sotamano orain. Olaizola. Hasi zartada eman dion. Eutsi Aimarrek. Ez zuen oso ona, baina ongi moldatu da Juan. Bolea, Olaizola. Hirujo, txokoan deja da txapapera. Otan haide, bukatzen, bukatzen. Bukatzen ez dut asmatzen nahi. 6 eta 3, orain arteko alderik handiena. Bigarren aldiz, 3 tanturen aldea, Olaizolaren zat. Eta azken mezua gauze dio, Tintorei lokalekoa gaituk. Gailastegi eta Atano haundi jagituan, baina bi hauek ere ez dituk makalak. Gaur egun, bi hauek dira onenak. Baina haiek ere baziren zerbait. Garaian garaikoa. Olaizola bigarrena. Oraingoan arro berriz ere. Hirujo. Ederki erantzun dio bostera. Bolea, erabat gozatu gabea, Olaizola! Ederki atzeratu, arro-arro. Hemen arrotu liteke, aurrera, eta ederki markatu du. Trimeran bila joan. Eta ezin hobeto markatu. 7 eta 3, Patxi Eugi zutitu eginda. Ez dakit, etenaldia eskatzeko asmorik baduten, ez antza. Iaz, 22 eta 7 irabazi zuen Aimarrek, baina 29 tanto soilik jokatu arren, 242 pilotaka da, beraz, emaitza alde hortatik engainagarri ere bada. Lan asko egin behar izan zuen Aimarrek. Ba, hasiera oso gogorra izan zen. Eta gero tanto guztiko oso ondo joko gaur pasatzen ari dena pixka, tanto gogorra, baina tanto alde eroitzen ari ditu, hobeto bukatzen ari delakore bai. Aukera hobeto aprobetsatzen ari delako, baina gaur oso gogorra ziak. Eta gaur ere, 7 eta 3, 10 tanto eta dagoeneko 86 pilotaka da. Ia 10 tantoko asko dira. Ongi erantzun dio Juanek. Sotamanoa. Aimar luze indartsu. Hormadikoa Juanek. Horrezik bate balio. Horrek gehiago. Sotamanoa, Hormadiak, ez oso ondo, txokoan dejada. Arropatu Juanek, baina kanpora. 8 eta 3, tantoa bukatzeko garaian, ez da bilondo. Ez da bilondo. Iberoko izarra hundia, Patxi Eugi berriz ere zutitu eginda.
eta nik uste etenaldia eskatzeko irrikaz dagoela agoiztarra. Eta iruditzen zait eskatu egingo dutela alaxe da. Lehendabiziko etenaldia iragarkiak. Aimar eserita Irujok eskatu du etenaldia, baina Aimarri ere ez zitzaion gaizki etorriko fisikoki errekuperatzeko. Irujok kantxan, Aimar ere badoa 8 eta 3. Garikoiz Berasaluzek estatuatuetatik aupa Irujok. 22 eta 11 pronostikatu du hau partidaren hasieran izan da, dagoeneko 8 baditu Aimarrek. Iñaki Osak Alemaniatik ere finalaz gozatzen aupa Irujok. Aimarren sakea. Irujok bebetik oso ongi erantzun dio. Zaila guen ba, eh? Oso zaila. Ematen, eh? Frontis aprobetsatzen da ondo, sotamanoz ondo, Irujok. Freskatuta, Aimar ere, ezker horbaran zongi, eta Irujok nik uste pilota ukitu ere ez duela egin. Azkenean, ezkerra irez ezin, saietxeko posturan ezin, eta mo, ezin, azmuturrak bertan usteko arriskua zegoelako, eta horregatik saiatu da, ezker boleaz, baina ezin izan du, 9 eta 3, eta gauzak zailtzen ari zaizkio Iberoarrari. Bai, eta geho pelotean da ez da nagusitzen, eh? Geho pelota aldaketa ikusten dek, eh? Zan edo pelotak aurreko unetati asko aldatu dela gaur, eh? Pelota ditiko da ona, baina beste... Beraz, materialari buruz egin duten goi bilera horrek, gailur horrek, gauzak aldatu dituela iruditzen zaik. Ba, gaurko behintzat, bai, nahi ala dituzatak. Zatak, iruditzen diruko guztua izangoan ik. Eta beru presak agin bezala, eta guain gontan horra aurreak aindik, eta jo gaurre Aimar ezkerpaeten asko sartzen aideke, bai saken, hasiek, kezatzen. Eta geho, bai saken da pelote hone bai, beti altura hundi emanez, eta geho ezkerpa eta bilatu duz, eta gaurre horra asko aideke asmoatzen. Aritz Meabek, Tallinetik, EITB.comen bitartez, partida ikusten, aupa Aimar. Olaizolaren sakea. Aurrera doa Juan, sotamano, destio eutxi. 11 eta 3, lan erdietan, alde haundia ez, ikaragarria. 114 pilotaka da, orain tantoak ere laburra odoaz gainera. 8 eta 3, eseri da Juan, baina arrezkeroztik dida batean egin ditu hiru tanto Olaizolak. Hor gerria behar bezala sartu gabe.
eta hori gora. Amabi eta iru, ia zazpian geratu zen Irujo. Eta gaur lan erdietan iru bakarrik zituen, Aimarrek bat gehiago egindu, lehengo iru aiesekin segitzen du Juanek. Eta berak egindako alerik ez, ezta? Bi Aimarrek txapapera bota dituenak, eta bestea zuertez egindako uraxe, baina gutxi xamar aurrera egiteko. Egin duen bakarrura, zuertez egine izan da, bai, gozatu gabeko pilota batekin. Bizkain erantzun dio, eta gero iritsi gantxo horretara, eta gurutzatu Eutxi Aimarrek. Juan! Arrotu gabe, hainbeste arrotu gabe. Orain gehiago, ezker horma gehiegi. Eutxi Olaizolak, barruan ozta-ozta. Juanek azken losaio oraingoan bai gozatu du, eta arrotu. Ordu aukera Irujo. Olaizola, gainera etorri zaio, eraman alere. Juanen zartada. Eta oraingoan Aimarrek pilota ukitu ere ez du egin. Eta entzun. Entzun zer nolako burrunda daukagun hemen. Hor, Irujo asarretuta baino bai gota tanto bikaina jokatu di. Erakutsik. Bere kasta. Hor daukela baindik. Bai, orain arteko tanto hori gonena jokatu du. Inolako zalantzarik gabe. Hau, bai, hau benetan ikuskarria izan da. Asko eman eta azkenean antxe bukatu du. Lau eta hamaika, bigarren etenaldia iragarkietara goaz. Lau eta amabi, aspaldiko partez, sakea Irujoren esku. Juanen pilota probatu du Aimarrek. Ion Agirre Zabalek, Londrestik ere aupa Irujo. Foro Barnetxeak, Asturiastik, aupa Aimar. Atano Amargarrena, Arretxe, Bengoetxea, Gladys Galartza. Zenbat txapeldun handi, bata bestearen ondoan. Artekari bati pilotak kantxara ies egin dio. Beraz Irujo gatzera egin behar izan du. Sakea Zabalera berriz ere, oraingoan bai. Oraingoan ez usten, harrapatu du, baina jaso. Juan, atzera, arro. Zazpitik boleaz oso ongi Olaizola. Laura, eman dio horrere. Zazpitik berriz, eraman, kesu. Irujo atxiki eskatzen, atzera Juanek. Jaso Olaizola. Gurutzatu,
eutxi ordea Aimarre, Juan! Arki, Eta nola jarri duen ezker horman. Eta zein darrekin. Haze tantoa, haze joa, haze defensa. Hau ikusgarri izan de tantoa hau, Eta guain konta gainera, ezkerpa eta bilatuz behake, ondo gurutzatuz, asko manez, tanto ikaragarri, Eta Aimarren defensare bai, Bost eta amabi. Badoa Juan. Aimarrek eraman, ez du gozatu Juanek, ongi Aimar. Horre altur eman. Olaizola, ezkerrez atzera. Sotamanoa Juanek, Olaizola. Iaso. Arro, arro berriz ere. Ongi Juan, haze boleaka da. Eta bolea indartzu, Gantxoa, iritsi eginda Aimar, eta ezker Ormarantz, eutxi Juanek, tanto bikaina hau ere. Eutxi Aimarrek, Irujo. Alture behak egos ondo mantziok. Juan, ireki, Aimarrek bildu. Juan, gozatu gabea, hemen dator Aimar, eutxi, Irujo. Bukatu beharra dauka. Ormabikoa ez oso ona, Aimar iritsi. Eutxi Juanek bolea Olaizola, orain Aimarrek bukatu behar. Zabalean deja da, Juanek lehenbizikoan, baina jaso Aimarrek. Ikaragarria izan da. Ikaragarria benetan, amairu eta bosteko hau. Ikusgarrie, ikusgarrie, tanto. Orain arteko tantorik onena inolako zalantzarik gabe. Eta pilotalekua lehertu beharrean. Zutik. Zutik, Montoya. Haze tantoa jokatu duten, Irujo. Pilota horretara lehenbizikoan iritsi dela adierazi du epaileak. Tantoa bukatzeko garaian ari du Aimar nagusitzen, Josean. Horretan ari du gehiago. Nagusitasunik hau dena, ba, eta defensa handa galdu gutxi eta defensare ikeragarri, tantontale. Eta geho bukatzeko garaien asko zobeto. Hau izan dek, etzekit, leheneko boten izan da, neho... Biharrengon izan, esango nik... Ez tiat uste, ez tiat uste, nik uste lehenbizikoan dela. Alamaten dit, bai, hori alamaten dit, bai. Geho Aimarrek eramaten pelota oso gaiztoa, oso oso gaiztoa. Benetan bikaina izan da. Amairu eta bost. Alde handia da, baina ez erabakigarria. Irujo amazazpi eta bederatzi irabazten joan zen final batean Aimarren kontra, eta gero galdu egin zuen. Eta Irujo ere irauli izan ditu partida zail askoak. Lauterriko txapelduna Aimar da. Buruz burukoa ere bai, iaz berak irabazi baitzuen. Binakako aurrelari txapelduna berriz Irujo. Hau esek, egungo izar nagusiak. Zein hobea, hori gustuen araberakoa da. Datuei begiratuta,
nekez esan liteke bat bestea baino hobea denik. Berdintasun haundia dago. Azze pilota jaso duen Juanek eta gero hortxe ikusle bat gehiago izan da, baina Aimarrek txapa gainean jarri du. Eta Juanek ez zezakeen deus egin. Aimarren sakea. Ez tarria freskatzera etorri da. Olaizola. Irujo atzera etorri da oraingoan. Luze barruan. Erantzuna, sake rematerako aukera, ez du asmatu. Ormabiak eta tanto. Aimarrek ez du gaur askotan barkatu oraingoan bai. Ondo kenduta joven, baina alare horti batzutan izkutatu iteie. Txokon usten hasiak eta arro utzik. Hori baino eto ia beti. Bai, bai. Sartu den lekutik ere. Erremateko aukera kendu egiten diote elkarri, horretan anulatu arriskua daukate, batak eta besteak, baina bestea anulatu. Airearen bila joaten direnez, sakeari erantzuteko ere, ba, abantaila hori elkarri kendu egiten diote. Oraingo honetan ondo kendutakoa izan da, atze xamarretik errematea egitera behartu du, alere hortik ere benetan arriskutsua da Olaizola. Oraingoan ez du asmatu, eta Juanek ezkerrez Ormabiko polita. 6-13, hemen ez da oraindik ez zerrera baki jaun Andreok. Ez da gutxiagorik ere. Eraman Aimarrek, eraman bakarrik. Irujo gireki, baina zuzenean joan da Aimar. Antzeman hitz zio. Zuzenean joan da Eutxi Juanek, Olaizola. Arro berriz ere, gerria ongi sartuta. Eutxi Juanek, bila Olaizola, txokoan erki. Ederki benetan. Aurreko hartan ez du asmatu, baina ia denetan asmatzen ari da. Orain arte gehiago jokatzen ari da Olaizola. Jon San Pedrok Pragatik aupa Irujo. Xalba Bergara, Xalba, edarki jokatzen ari da Aimar. Oso ondo bai, oso momentu nahi zan gira jokatzen bai. Eta alderik handiena ia tantua bukatzerakoan, erraza ematen du baina buruz buru tantua bukatzea. Bai, eta hori izan die tantua atzu gorrak, bat 85-ko eta bestea luze hori 88-koa, eta bai, hori ni usteet igual faktura pasauk edela biai ez, baina momentuan ongi gira jokatzen. Aimar repeti, egiten du esan minona? Bai, momentuan bine maila ondia gira ematen, bai. Erki, eskerrik asko. Zuri. Ina Maizak bidali digu albistea gaur Añorkako pilotalekuan jokatu dela Evaristo Aiestaranen omenez antolatzen den txapelketako final aurreko partida bat eta Urbi eta bigarrena eta Lintzoan izan direla garaile Andreu eta Telletxearen aurka. Pilotazale haundia izan zen Evaristo Aiestaran. Atera du Aimarrek. Irujo zalantzan ibili da azkenean ezker sotamano. Oso ongi erantzun dio.
Sotaman Ozaimar, bikain, bikain. Eta Juanek ezin. Benetan, benetan bikain Aimar, eh? Bai, oai, pelotaka da oso indartzu izan dugu irujona, hor eskua. Baina, gero Sotamano gozatu inberdik, eta Sotamano hor lau kuadro, no lau kuadro eta erdik jarridik. Gurut, erabak gurutzauta. Hor eskarpa eta kin limana zeu, eskarpa eta kin oso ondo bilatzen dik. Bai saketi, bai peloteon, beti alture manez gainea. Honen pelotaka da igual, ez dakit indartzu, baina arroa, pixu handik intortzen dek, eta beti eskarpa eta bilatu duz. Bueno, horrentxe, mezu berezi bat, egurtzek, pankartarik ez frontoian. Ba, arrazu duk, ez zago, pankarta bat bera ere, egurtze. Horre esan edik urte asko amaizkiela hemen. Eta zaleak ere... Finaletan da. Piska bat, oztu egin direla. Irujok indartxu erantzun dio sake horri, baina gehiegi zabaleratuz. Eta markagailuaren arduraduna edo markagailua bera nahiko alanekin. Ama sei eta sei doaz. Orain ondo. Ama sei eta sei, ez zazpi, sei, orain. Begira, hor zehuzue, pilotalekua. Bat ere pankartari gabe. Iragarkietakoak bai ugari. Botez oraingoan Irujo. Aimarrek ezkutatu ordea. 17 eta 6 Patxi Euri zutitu eginda. Eta nik uste mutilari deitu egin nahi diola. Halaxe da. Zein ez dakila. Irujoren bigarren etenaldia iragarkiak. Aimar Olaizolak, 17, Irujok, 6 eta Xabi Egurenek dio Bilboko Iralabarritik iazkoaren antza handia duela aurtengo honek Juan Egurrean, baina Aimar doitasun matematikoarekin. Jon Arizaga, Italiako Paviatik, finala jarraitzen Eutsi Juan Aupa Plaentxi. Aimarren sakea. Juanek erantzun, arro. Txokora. Olaizolak atzera. Sogota manoa Juanek. Erki Aimar. Indartxo Juan ere. Ezker horma gehiagitxorekin, larri izan da barruan. Aurrera egindu Aimarrek, Sotamanoa. Irujok galanta eman dio, Sotamanoa Aimarrek erki ezker hormarantz. Olaizola, horrez du Aimeste gozatu. Juanek bai, Sotamano ona, bolea zeutxi Aimarrek. Olaizola ez du gozatu, Juanek ere ez, zeutxi Aimarrek, tanto gorra doa. Juanen gantxoa, kontrakantxatik, bildu Aimarrek.
Bolea Juane goitik bera eta tanto. Zein behar aukera. Ogeita lau pilotaka da. Zein behar aukera. Luciano Juaristi, Arratsaldeon. Tira, tanto ederra. Oso tanto beharra indebe, bai. Nor den txapelduna erakusten ari da Aimar dena den? Aimar ondo ari da jogatzen, beha dana, da besti berriz ez da ahi dan-dana baten. Bostantoren faltan, Aimar hogeita bira iristeko, balda oraindik partidurik, Luciano? Ez zatzen, uste partidu jundala. Ia bate, gero eta hobileo, eutxiko jo beriei, da besti berriz, failo matzu egiteko, sazo honindo ontsa. Zaila da diferentzia honekin partidu juntza egon bezala bultatzea. Iru jo jokatzeko da. Elena, barkatu, moztu beharra daukagu, Elena. Iragarkietaragoa, Aimar eseri eginda eta. Zazpi eta amar, zazpi eta amazazpi, barka amar tantoren aldea. Iru jo gaterako duzakea, eta Luciano Juaristirekin Elena egiten ari zen elkarrizketa moztu beharra izan dugu, barka Luciano eta Elena. Baina ez dakigu gehiago eten aldirik egingo duten, eta guk iragarkiekin oraindik zor bat kitatu beharra geneukan, eta egin beharreko etenaldi guztiak egin ditugu, hemendik aurrera lasaiago aritzeko moduan gara. Hor duzu Mikel Olazabal lehen partidan ongi jokatu eta irabazi duen aresoarra. Sakea indarrean eskura ordea Sotamano zeutsi. Olaizolak gantxoa ez behar bezala gurutzatua eta orain atzeraka etorri behar. Aimar, Sotamano ona berriz ere. Hor armaikera. Juanek ere bai. Berriz ere. Dera gozatzizki gainea, eh? Berriz ere Sotamanoaren bila. Aurrea, denboi gutxi gabe. Eman dio galanta Juanek, pasatzen utzi Olaizolak eta kanpoan. Bista ere bai aparta. 225 pilotaka da. Horretan ere badu iazkoaren antza. Alde handia markagailuan, baina partidako gorra. 225 dagoeneko. Atzabertez etxea. Ez. Izetako Josek dio. Toreroari ezpata sartzea bakarrik falta zaiola. Bi belarriak eta buztana lortzeko. Nagusitzen ari da Olaizola. Olaizola. Gurutzatu, bebetik oso ongi erantzun dio Juanek. Hor eskuinez leku askori gabe. Gaizki jotakoa.
Eta berriz ere agintzen. Indartxu joan. Atzera, eh? Ezkerka da ona, alere. Aimarrek ez du pauso bat ematen atzera, eh? Ez dela hortxe jarri, eh? Lau kuadron barru, no, lau hortxe lau kortan. Eta aurrea. Sotamago bikaina, barruan, jaso Aimarrek. Juan, bukatzea falta. Txokoan, baina txapapera. Bukatzeko garaian, alde ikaragarria ikusten ari gara. Ikeati gaina, hortan bea zea izan dek. Atrebitu eta gaina hor bukatzeko garaian errestasun ikearrikoa, baina ezin jontzen bila gaur. Gaur ezin, nasierako tantotatik, eh? Tanto ona jokatu dago izan dizkiko, oaingo hau bezala xe, hau, tanto bikaine jokatu dik. Eta era ona gusitue, baina bukatzea falta. Aimar ez tarria freskatzera dator. Miguel Arretxeak Paristik Haupa Aimar. Foldo Garratiak dio Aimarrek ez duela mugarik, urtetik urtera obesiagoa dela. Mezu asko jasotzen ari gara, ezin denak irakurri noski. Ulertuko duzu delakoan. Badoa Olaizola. Ezin erantzun Juanek. Hogei eta zazpi. Iazkoaren antza duela, ez dakit, emaitza ere ez lote den berbera izango. Aurrera egin du Juanek oso oso betik eta ezin. David Arotzenak dio haundia dela Aimar eta alaxe da bai. Hiru joere haundia da, baina Aimarrek irabaziko duela ematen du aurtengo buruz buruko txapel nagusia ere. Indartxu hor Juan. Aimar, eutxi. Albe zainduze Juanek, txokor Aimarrek. Atzera egin behar horrez askorik. Aimarrek zabalera bolea eta erabat ustekabean arrapatu du Juan. Hogeita bat eta zazpi. Sekulako egurra ematen ari da goizuetarra. Haundia. Eta Martin Kakuek orain hilabete batzuk atera ginuen esaldi hori berreskuratu nahi du. Gaur Aimar Pello Arantzazun bezala dabil. Arrazoi duk Martin. Ura ere gozatzen ariko duk partidari begira. Besarkada bat Pello eta inguruan dituzun lagun guztiei ere bide batez. Martina Lustiza, eskerrak Aimar etzegoen ondo. Bai, bai, bueno, Aimar badakigu, nik Aimar ezagutzen dut aspalditik, eta nik banekien oso ondo zegoela, eta gaur garbi ikusi da, ez. Askoze gehiago jolazten ari da, eta bueno, merezimendu osorekin, askoze gehiago izan da, danean. Jotzeko orduan, sakatzeko orduan, eta bueno, ba, Juan Berriz, ba, asiera-asieratik ezin zartuta partiduan. Ezin zartuta, amabita hiru jarri da momentu batean, eta horre alde egin dio, eta bueno, ba, Aimar oso ondo lanean, perfecto. Ni este, gehiago ez da jogatzei, pelota txarrak eraman, eta honak bukatu, dominatu, eta dena oso ondo egiten ari da.
Partidu hasieran bi hiru tanto dominatuta eduki ditu Hirujok, horreztu asmatu behar bada konfiantza galdu du. Bai, bai, horretan ditu dejada botatzeko aukera. Eta hor ikusten da, ba, bueno, bere buruarekin ez zeukela konfiantzai, ez? Eta gero partidu guztian zehar ikusi da, ba ez da hola, ez da hola. Bestea askaso gehiago da. Eskerrik asko, Marte. Bale, ba. Hogeita bat eta zazpi. Etxi hartuta Martin Alustiza Aspeko intendentea ere. Frantziatik, Txiletik, Indiatik, gari zaizkigu mezua bidaltzen. Dejon daizuela. Olaizolaren azken sakea izan da. Hirujok nola ala eraman. Ordu aukera Juanek, txokoan, Aimarrek ireki. Eta hortxe bukatu da, iazko txapeldun berbera, iazko emaitza berbera. Garaipen garbia, oso garbia. Hogeita bi eta zazpi, Aimar Olaizola 2013 urteko buruz buruko txapeldun. Laugarren txapela, Hirujok harrapatu du, eta historian ez dituzte asko gainetik. Erakustaldi latza egin goizu etarrak. Eta hemen da nerekin. Aimar, zorionak. Bai, guztu, orain ikuste. Asi eratik oso zentratu, daten egin txala, eta bueno, partiu honen dut, guztu. Partia horro bit, ja, zan daiteke gure. Bai, nik uste, gaur helen urte betzele gol, ba, finalen nien du partidu goben, ez, apelketakoan, nik uste. Asi eratik egon pilot ongi gurutzatu dala, sak egin emin egin dita guztora. Aurkaria ez dagoenean, ez denean ari guztora pilotan ezen nahi du, bestea ondo. Ba, ez, ziren beti esaten du nari guzte. Buruz buruzak egiten mina hundi egiten eta gaur asko den aurretik gaitu ez, aurretik asko gozatu dut, gurutzatzen asmatu dut horren duak labe. Auzorik ez atzera, den aurrera pauzu. Nik uste joan den kontra. Atze ginez, gero ezin ez duela, ez nik uste golpez bera nio gehiago dela. Eta nik aprobetsatu barren non, ba aurrera inaz ez, eta nik uste horra asmatu induela. Iazko emaitza berbera? Ba, esateko bain egin ez euro, baina bueno. Ben importantena emaitzen joan jo irabaztean, ikusten ben baliun hogeita bire eriztea eta gaurre lortu eta guztora. Txapelketako zure partidu horik onena? Bai, beti esatu nahi guzti txapelketo eta irabazte balio du, ez? Partidu zi, eta nik uste gaur irabazetik aparte gongi jokatu gala. Materialarekin etzeko, ben kexurik? Ez, nik uste lehen honi itzegin joan pilotataz ez, eta lehen honi itzegin ezko nik uste gaur alperri ele itzegitea. Eta nik uste pilotatari garazik ez telizan. Laugarrena norbait gelditzen alda eskaintzeko? Bueno, nik uste beti izaten dela, ez dina, bueno, nik uste atia hiltzen ezkeo zika, ba, bueno, berari eskaitzit, eta nik uste gaur bera hemen etzo, baina, bueno, nixe uru, no, behire ondu izango gala eta berari eskaitzit. Eta bultzaka seguruen. Bai, du dira, ez nik uste normalen guraso izatei eta botxeko bintzak egin nasufritze dutena, eta beretzako txapela, ez. Bai, intzako bera, ezkerrega. Bueno, ba, entzun duzu, pilotekin arazorik ez da izan du, irabazitako enxakulestu izaten, Josen? Ez, irabazitakoa guztua alditzen dek, eta partidu izan dizkin momentu bikainek, tanto apartak eta Aimarrek lehen urteko antzekoa pasa ez zer. Ikaragarrizko partidu indula, dena ondo atea zaiola, dena oso ondo jokatula, asko gozatula, tanto bukatzen asmatula, defensan da sufritu behar duen asko sufritula, eta hobeto etzen jokatzek eta Hirujok hobeto jokatzen bat zauken, baina ezin ikusi zaiok eta nik uste momentu honetan gainera buru epizka jandaukela Aimarrek. Ikarakin da tanto bukatzen... Aimar sindromea daukala Hirujok. Lehen bestaldera izan zen bezala? Bai. Ala irutzen zata momentuotan. Ala haukela. Eta momentu zikusiek Hirujok joku haukela. Indarra haukela eta golpea haukela. Baina ez zertan ez zik asmoatu dira. Oso dutxe asmoatu. Momentu batzutan ikaragarri jokatu behak Hirujok. Tanto batzu izan dizkin bikain jokatutako. Baina segida falta dintzen duzai jok. Eta beterreno ez zik behin eaman. Hor dira, saribanaketari egiteko prest. Eta gaurkoa txapeldun handia izango da, baina baita aurtengo txapeldunari buruan txapela jarriko dion gizona ere. Miguel Gallastegui, Eibarko gentila, laurogeita ama zenbat urte, Josean? Laroita ama bost. Ama bost. Ba, emezortzikoa eketa. Ezeuz. Laroita ama bost urte, eta begira nola dagoen gizona. Eta igandero pilotalekuetan, eta ez igandero bakarrik, beste dozen egunetan ere, hurbiltzen da, eta ez etxe ondoko pilota partietara bakarrik. Ba, Gallastegui jarriko dio txapela, merezitako txapela,
Aimar Olaizolari, txapeldun ikaragarria dela eragutsi du gaur ere. Aurretik hasi da, berdinketa bakar bat ez da izan. Irabazten hasi da, eta azkenera arte eutxi egin dio, lan erdietarako hautsia zuen, 11 eta 3, eta handik aurrera ere gehiago jokatu du. 3 jok berriz, jokoaren ekimena normalean berak ere ematen dik, baina gaur ez du gala gertatu, Jose? Ez, gutxitan eramandik bere terrenoa. Eta Aimarrek hor aurreko kuadrotatik gainea, pelote ondakio horrek eramandik Aimarrek agintzea askotan, gehiago gozatu dik, frontiz bikaintzea aprobetsatu dik, ezkerpa eta askotan sartu dik. Eta gero momentu batzuk izan dizki, hiru joke galantak eman dizkionak, eta tanto batzuk nagusitu dut, baina tantoa beste Aimarren alde eroidek askotan, beha ez dik asmoatu bukatzeko garaien, ez dik inspirazio izan gaur kontan. Hortxe dira ba, Aimar zain dago, baina hiru jo falta zaigu. Eta hiru jo aldageletan danon bait, eta ez da kipa. Dena garen zain. Asier Olaizola, bien bitartean, zorionak zauri ere. Eskerrik asko. Tira, partidu perfektua, ez da boi, gehiago jokatzen. Bai, nik uste fallo bat, dejada bat edo indula zabalea fallo bat, eta beste baten bere burua saldu gaineko guztia nik uste ba oso ongi indula, ez? Sakearekin berriz ere mina hundia. Bai, ni beldurra hundien haukin, Juan eberari mina hundien gozila, alderantziz gertatu ez, Juanek zabalera eta sakatu tiunen eta Aimarrek bisak harri-harri eraman ditu, eta Aimarrek alderantziz ba mina hundia indio ez, beti osak egoitik egiten duen horrekin, eta buruz buru ba, bioiek elkartzen dira, ba, saken diferentzia eta asko esan nahi du. Eskerrik asko, Asier. Vale, itzuli da Juan, podiuma hortxe dago, pilotan podiumak gehienetan bi koska bakarrik izaten ditu. Hirugarren postua lortu zuen Bengoetxeak, baina gaur ez da harentzat horrerik izango, eta hau berria da, entzun dezagun. Honek tenisaren antza gero eta hundiago adik, Josean? Bai. Irabazleak... Nien ikusi, oi. Gaudra, mikro hartu eta ba, ez dik askorik hitz egin, baina hitz batzuk egin ditik behintzat. Eta honen berririk ezken duen. Ez ustean harrapatu gaitu. Josune Arizondo, Bizkaiko Foru Aldundiko kultura diputatuak. Hiru jori. Txapeldun ordeari dagokion kopa dotorea. Elkarren arteko boskarren finala zuten. Hau Aimarrek irabazi duen hirugarrena, alegia Aimarrek lau finaletik hiru, hiru jori irabazi dizkio. Eta hortxe uzue Miguel Gallastegi, berez Kaixaren ordezkaria zen. Sari hauen ematekoa, baina Kaixak Miguel Gallastegiri utzi dio ore hori. Eta Aimarrek ere estimatuko zuela iruditzen zait. Gallastegi handiaren eskutik. Kopa! Txapeldunaren kopa, Olaizolaren zat, eta orain... Txauzue. Ez asko magurtu Aimar, iristen duk. Aimar Olaizola, 2013ko buruz buruko txapelduna. Galtzailea ere agurtu du Gallastegik. Eta hortxe dituzue. Zer momentu politiek, eh? Galtzailea bakarrik, galtzailea. Hau aldageletan nahi hongo duk, txoko batean, triste, Josean. Nik beti galtzailea goatzen afinaleko unen. Nik goatzen anola atrebintzen, irabaztea, behin tokatu zagin irabaztea baino. Galtzailean txoko batean jarri eta bakarrik, arena inorrezte goatzen. Eta Juan, aitarena eta alabarena eta emaztearen gana joan da. Mini izango du baino, etxekoak ez ditu azten. Juan, bueno,
Aymar ha jugado casi perfecto. Sí, sí, ha jugado todo. Yo cuando he tenido, pues, no he sabido aprovechar y nada. Felicitarle a él, ha sido justo y preciso campeón. A veces parecía que estabas jugando contra un muro. Peloteabas bien, te la jugabas, en fin, pero traía todo. Sí, llevaba toda buena. Luego él también adelante, pues, ha acertado y ante eso, pues, nada se puede hacer, ¿no? Luego la pelota que tenía clara, pues, cogía altura y él se ponía de su tamaño de volea y gozaba y, como digo, tenía un frontis delante y otro detrás. Pero la mayor diferencia en el partido ha sido a la hora de terminar. Él ha acertado mucho más que tú. Yo nada, ¿no? Yo al principio, pues, la primera que me he jugado uno o dos paredes me ha salido a medio-medio, no, no he hecho nada y se me ha cogido el brazo y nada, nada se ha podido hacer, ¿no? Otro día será, a ver si es el año que viene. Sin embargo, se veía que físicamente estabas bien, con ganas, pelotazos largos, no sé, te hemos visto bien. Sí, ha sido un partido, no sé cuántos pelotazos hemos hecho, pero tantos peloteados, sobre todo sin dejar de botar los dos al aire. Ha sido muy exigente y bueno, te cansabas, pero tanto empezaba descansado, ¿no? Recuperaba bien y ese, físicamente, con el físico no vale para sacar los partidos delante, ¿no? Hay que tener buena defensa y sobre todo pues acabar los tantos que hay nacido el día. Bueno, ¿ha habido menos material que en otros partidos de este campeonato? Esto, lo que ha sido estas tres semanas, ha sido una vergüenza, ¿no? Se han pasado 40 pueblos hablando, al final pues les ha valido la pena y ya les vale quejarse material porque ellos son los primeros que aquí todos vamos por estos intereses, ellos defienden los suyos y pues que no echen cara a los demás. Aquí, Juan, descargas todo. Bueno, ba, protesta horiek azkenean eragina izan duten irudipenarekin zagok hiru joera, Josean. Bai, eta azarre zola, irutuzatak. Eta iaure irudipen horrekin nago. Bai, dire, bai, hoi ala, mate, irutuzatak. Aurreko egunetan izan duen pilotarik ez duela izan gaur joanek. Ala, irutuzatak ez duela izan. Aurreko egunetan induen da, ikusi gainea, pelote hone, bosten barru, irutukia erabat, ikusi, Gaur bestetan bezalako frontiseti asko atatzen pelotoita etzala, eta gaur beste erabateko pelota zala. Estadistikek zerrote diote, orain ikusiko dugu, onatx. Aymar Olaizolak egindakoak amairu izan ditu, sakez bi, tejada ziru, airez sei, moztuta bat, atzean bat. Galdutakoak iru esterik ez, iru jok berriz egindakoak lau baizik ez. Biparetaz bat, ezkerrez. Airez bat bakarra eta atzean bi galdutakoak bederatzi lau erasoan ez lau errestoan utseginak eramateko sakeak lau bi erasoan eta hiru garbiak beraz sakez zuzenean bi sartu dizki Olaizolak eta beste lau eramatekoak eraman gabe utzi ditu Juanek